Bueno, azterketak garaia dezue. Zu, Peña... Nire igual mutila naiz. Bueno, pues gai aldatuko da hori. Bueno, Eta gota naiz, mola. Peña irakaslea. Bai ikaslea, mutilea, lasai. Bueno, Denuson karrera otatzeko, azken azterketa honetan nota altua atera badezu. Azterketen dezu, baina sentsazioa ez da gota. 2 puntu faltako zaizkizu. Nola aterako dizkiozu 2 puntu horiek, irakasleari? Azterketa zen benetan zaila, oso kontu potentea. Halakoetan ez da erreza, ez selektibitatea. 2 puntu behar ditut mesedez, ene irakasle maitea. Hartuta perrau hemen daukazu, karrilerekin betea. Zuzertxo baiten beharra dezu, tituluetan jazteko. Postura hortan jokatzea zuk, enuen asko usteko. Karrilera eta ez dakit ze plato, maixua engainatzeko. Zerbait gehiago behar dezuzuk, puntuak irabazteko. Azterketa ez dut hain gaizki egin, enaiz hain baju erori. Besteak beste historiako, hortan haizen bat histori. Mundua ipiran orke mantzion, lehenbizi galdetuz ongi. Nik banekien horri ikusia, Wilfog izan zen hori. Oker ez banaiz zuxari zera eta paia abizena. Eta badakit listoa inoiz ez dela izaten gizena. Munduai huelta nork eman zion oi galdera nabarmena. Zuzera hemen buelta ta buelta ta beti geldi zaudena. Gero fizikan gertatu zaiguen bidoetan hor dago. Madrildik tren bat atera zaigu, eta Bilbo du Abaro. 120 kilometrora noiz iritsiko da. Klaro, hori ezin da CHTA, oraindik egin gabe dago. Ta orain berriz fisika eta kontu horiekin ez badian. Horrelakoak ez ziran noski, ni gazte nintzan garaian. Eta HT aipatzen dezu, sekulako arrazoian. Eta uste dut sartu zerala bere azkeneko bagoian.
Gero euskaran azterketa zen, naizta ez dakidan zergatik. Ta galdetzen zuen utxuneakin asko gustatzen badaki. Neskak mutilai esango dio, gainera hori ondotik. Olako zerbait izan behartzan, asko gustatzen Santzeski. Haure bersotan behin hasi izan da, okertu egin zan geroztik. Aurrelakoak egia esan, graziaik egiten ez dit. Eta hitzak moldatu ezin, olakoak esan dizkit. Erderaz berso botatzeitunak, nola esango dut zatzaizkit. Matematikan zero handi bat, giza zentzietan seko. Lenguan 10, bai baina bueno, ez da aski gainditzeko. Eijo epeina einalegin bala garaia azteko. Hainbeste jakin behar aldaba, bertsolari izateko. Saiatu ezkero emaitza hobea, atera daiteke aixe. Ta zuri berriz urte osoa, egin zaizu nahiko luze. Zu ikaslea zerala baina, ez daki ze ikasle klase. 2 puntu batik berazoazu, erreala bezeraxe.